Maskak musika taldea itsasu eta bidarraiko 4 gaztek osatzen dute eta azken asteetan haienekin alagabe kantua non nahi entzuten ari gara. Errepika eta errepikaren artean haiekin luze eta zabal mintzatzeko parada izan dugu. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Urruñatik bertatik agurtzen dugu. Hementxe bertan Jon Antzaren lagun eta kideek agerraldi bat antolatu dutelako. Gaur 15 urte betetzen dira Jon Antzaren desagerpenaz eta kideek gertatutakoari buruzko irakurketa plazaratu nahi izan dute. Ongi etorri iparraldearen orenera. Hamabost urte betetzen dira gaur Jon Antza desagertu zenetik. Bere gorpua Tolosako gorputegi batean aurkitu zuten. Kide eta lagunek garaian gertatutakoa ez dutela sinisten nabarmendu dute urte mugakari Urruñan antolatutako agerraldi batean. Guk eta batez ere familiendako exigitzen dugu hori egia eta erreparazioa eta noski memoria. Gertatutakoa argitzeko juridikoki egin ahal izan zen guztia egin dela nabarmendu du Maritxu Paulus Basurko abokatuak. Estatuaren responsabilitatearen aurka joan gira, beraz atzen guztia egin dugu genituen elementuekin, argiki esaten dut. Baldin eta norbaitek ematen badigu elementu bat argiki uzten duela Jonen desagertzea kriminala izan dela, berriz iriki arazten alko dugu sumari hori. Hemen gu espero dugu egun batean, bai ospitaletik edo bai polizi baten partetik norbait momentu batean mintzatuko dela. Eta baita ere jakiteko bestek gaur egun desagertuak daudenak jakiteko nun dauden bederen. Familiek baute eskubidea gorpuak berreskuratzeko. Arratsalde honetan 6etan kide eta lagunek Jon Antzaren omenez ekitaldi bat antolatu dute Urruñako hilerrian. Ostrobila izeneko proiektua aurkeztu dute berriki gure uretan dagoen ostreopsi salgari buruzko mugazgaindiko lan bat burutzeko. Ipar Euskal Herriko 4 herri unkituak Hendaia, Erromardi, Donibane Loitzunen, Bidarteko Parlamentia Hondartza eta Biarritzeko Portuzarra. Eta hegoaldean Hondarribia, Hondarreta, Donostia, Zarautz, Itzurun, Mutriku eta Hondarroa. Alga horrek arazoak pausatzen dituenez mugaren bi aldetan, nahi duguna da ulertu nola garatzen den, nola funtzionatzen duen, eta nola edatzen den toki batetik bertzera. Eta horrez gain, ze eragin duen horrek jendearen osasunean. Monitorizazioa egin behar da, eta protokolo bat urrungo hilabetetan jarriko dugu martxan, eta ikusiko dugu nola adaptazioak egin beharko ditugun, ala ez, baina ikusi behar da noski Bizkaiako kolkoko hondartza guztietan, eta esan dudan bezala, bintzat Euskal Herri mailan ikustea zer eragina izango du. Aldaketa klimatikoa eta batez ere uraren temperatura altuei lotutako fenomenoa da. Horregatik, ikertzaileek uste dute geratzeko etorri dela ostreopsi salga. La température de l'eau est au-dessus de 20 degrés, c'est là où ça commence vraiment à vraiment augmenter. Se está estableciendo en los veranos como la especie, por así decir, dominante en ese. Temperaturak jaitsi ezean, espezie dominantea izan da. Consideramos que se va a quedar entre nosotros. Osasunean arazoak sor ditzake, besteak beste eztarriko mina, ez dula arnasteko arazoak, buruko mina eta azalean ere eragin dezake. Horregatik, iaz esaterako, hainbat hondartza itxi behar izan zituzten algaren presentzia handia zegoelako. Toxin horiek airetik iristen dira eta hondartza ondoan bizi direnak edota bertako langileek izan ditzakete arazo gehien. Aurten ere, azterketekin jarraituko dute eta horren araberako erabakiak hartuko dira. Proiektu honi esker gaur egun baditugu tresna guziak gero laguntzen alko gaituztenak eta alkateak, hemengo alkateak hartzen baitute erabaki hori, laguntzen alko dituztenak erabaki bat hartzen erreteko lanjera balimada, hondartza bat etxi behar den, ala ez. Hipótesis, trabajamos con los objetivos de conocerla mejor. Hobeto ezagutu nahi dugu gure uretan noiz egon daitekeen aurre ikusteko. Y el riesgo que puede producir en la salud. Duela 10 urte baino gehiagoari direla alga hau jarraitzen, baina 2020tik dago batez ere Kantauri itsasoan, aitzinetik Mediterraneoan baitzegoen eta beraz, gure uretan fenomeno nahiko berria izan da, aztertu egin nahi dute nola garatuko den ikusteko eta beraz nolako neurriak hartu beharko liratekeen jakiteko.
Unibertsitate, zientzialari eta erakundeekin elkarlanean, Europako diru laguntzak dituen proiektu honek 3 urte iraunen ditu. Egin behar duguna da jarraipena eta ikusi eta nolabait ikertu, nolako portera izango duen hemendik aurrera. Identifikatu ahal izango ditugu zeintzuk diren baldintza meteorologiko egokienak, aerosolen bidez toxina horiek edatzeko eta horrelako jarraibideak eman ahal izanen ditu. Konzentrazio maila oso handia dela ziurtatu dute ikertzaileek, batez ere Agorrilean. Arroka inguruetan geratzen diren mikroalgak dira, horregatik ez dira hondartza guztietan berdin agertzen. Aizinetik neurriak hartzea ezinbestekoa dela esan dute, aurre ikuspenekin lan egitea, are gehiago elkarrekin baliabideak mutualizatu eta indartzeko, zaintza dispositiboak harmonizatzeko eta Euskal Kostaldean etorkizunean araudi bat finkatzeko. Neurri horien arabera eta momentuan detektatzen badala lanjer bat badela, erabakitzen alko da hondartzak hestea edo ez. Maskak taldeak Euskal Herriko irratiak irauli ditu berriki bere musika freskoarekin. Patxika Zenaba hotxean, Beti Albor gitarran, Batxitxe Txarteklatuan eta Tomas Saragueta baterian. Haiekin elkartu gara itxasun duten errepikagela. Talde hori aski behia da, nahi ginuen lagunen artean elkartu eta musika sortu eta hortik sortu da maskak talde hori. Baginuen hor hiruek Tomas, Patxik eta nik beste talde bat, musika batzu behitzartzen dituen, jok klasiko batzu eta hola ukan dugu gustoa esena gainean aritzea eta ara hortik piskat sortzen da maskak taldea. Musika estiloa definituko nuke rock, pop eta elektro estiloko, piskat dena hasi duke. Joka da oinahizko estiloa eta gero pop munduko influenzia hainitz, pop indie ere, baina ere bada elektro influenzia horiek sentitzen direnak teklatuarekin eta basu elektroniko horiekin. Sorkuntza prozesua iraganik 12 kantuz osaturiko lehen diskoa grabatu dute, Pascal Etxepare ekoizlearekin. Buruz buru deitzen da haien lehen lana. Behiak ginuen disko bat ateratzea eta orduan galezketan txartu ginen zenbat musika sortu behar ginituen eta zakit, hasieran 8, 9, 10 ez dakigu. Amabila eritxikila eta disko aski kompleto bat amabil kanturekin guztaz. Ez da ikusten duzuen bezala Instagramen edola bada maska objektua, baina pertsonai bat da eta pertsonai hori nor nahi izaiten alda, da gizartean dugun konportamendu bat edo bai konportamendu bat behartzen gaituena maska bat ukaiten eta ez gure pertsonalitate egiazko pertsonalitatea erakustea eta horrek digu blokatzen. Eta guk orduan gure albuma horretan gonbidatzen dugu jende guziak maska hori kentzen eta... Maska horren pertsonaia haien lehen bideoklipean ikusi ahal izan dugu, ezagutzera eman dituen Ekin alagabe kantuan. Bota dugu kantua hola ez ginuenako nahi atera diskoa hola kolpe batez. Kantu honek definitzen du disko guzian aipatzen ditugun egoerak eta... Ez dakit hola etorri da, ez dakit bate, ez ginuen pentsatzen hain beste, ez dakit galezketa aukanen ginituen ez, eta untxapasa da bai. Momentuka untxapasten da. Uneotan, errepiketan murgilduak dira, laster helduko diren kontzertuak prestatzeko. Errepikak iten dugu astero, ikusten gira bederen 2 aldiz astero,
Eta lan eta gero ikusten gira eta errepikatzen dugu, ez dakit, luzaz. Bada giro biziko gona lagunak baikira hasteko eta konzertu batzu baitugu bai, hasten da agenda betetzen eta biziki konten gira bai iparaldean eta hegoaldean hasten gira ere bizpairu data aukaitean eta hori biziki konten gira eta ara konzertuak prest gira kasik emaiteko. Ez da zalantzarik uda honetan, maskak ugari entzungo dugula Euskal Herriko plazetan. Guk doinu hauekin agurtuko dugu gaurko saioa, bihar arte!